Nodoa derrigorrezkoa, derrigorrezkoa, nodoa jo Frankoren abenturak eta guztik, esortzen genituen. Ah, nodoa noski propaganda, claro, bai, bai, bai. Nodoa gaz, altzen bier, no. Ino joten benien, danak altzeta. Ni ez, nintzen altzeta. Zizarritziak eratuten nintzen. Baina goten ziren jentiek, begire ian okestuen altzaten mesu. Como en los días de nuestra guerra de cruzada y liberación, el caudillo y generalísimo de los ejércitos supo llevar a sus tropas a la victoria, hoy también, con la unánime y fervorosa adhesión de todos los españoles, gana Franco las diarias victorias de la paz y trabaja y labora incansablemente por la libertad y la grandeza de España. Izinetan nodo ematen zuen bezala, ba, radioan ere, ba, ben aldea. Frankon garaian, irratik ez gendun. Eta obligatu zuten taberna guztietan irratia jarri behar zala, altabozakin gainea, parte emateko eta el himno nazional emateko. Eta guatzen naiz, jende guztia, taberna guzti, ba, irrati baten bila. Partea entzute zen, ordu batean, Espainio osoan emate zuten, Frankon garaian bakizu. Tabernan, jarri behar izaten gendun, argazkia, Frankon, eta orduan, irratia laser bakarri zen. Eta laser konetatzen zuen kon Radio Nazional oiguardin da gabian, parte emateko. Parte emateko, eta parte ematen zanean, dana gelditu inbehar zen. Joku nahizianak eta gero jotzen zuen el himno nazional da tabernetan ez zuti jarri behar zen. Eta, segun zen jende zehon, hola eo. Baina ni guatzen eiz gabian eto nizalako la pasionaria. Guaitzen eto nintzen guztua. Dolores Ibarruri, bai. Eskutuko gizorak harrapatzen eritu zinaten. Bai, bai. Eta... Radio Pirenaika. Radio Pirenaika, bai. Radio Pirenaika, zan. Radio Euskadi, Venezuelatik emititzen, Geo Radio Paris, eta Radio Pirenaika. Orduan Pirenaika eta hortik ematen zian irratsaioak, hemen entzuten zianak eta hemen kontatzen etzien gauzak kontatzeko erabiltzen zianak. Arek ematen zituen amengo politikunak. Gare jartan igezi jonde zorenak. Monzon da hoge Frantzi de bizizien da. Ba, botatzen zuten pixka bat, ze gertatu zen, ze indetenitu zuten, ze folioa zen, ugaltzen huelga bat lanekua, ozera. Zeran, Frankoren kontrako emisioa zira. Haile ematen zituen, ba, Euskadiko gora berak eta... Baina guardo zehile emateko haitzen mazun, ordon kontuk. Itzema. Ja. Fuera, zu kuartelea, nire ninoen baina eman baina hori behi. Anaia. Ie, gurra. Horretik onba, turtzen ziren gure itxia berreztatzea. Radio Pirenaikatik anaitzen gendu zen, amese pasatzen zen, egin zen. Eta baten bat bengen duguan, alkaueten bat, ganban okitzen gendu radioa. Ditxia berreztatzea, zazpibider turtzen ziren gure itxia. Ni akordatzen naiz, nire haitzenak, hartzen zuen labot Espainia. Garai hartan hori zan, guk euskerako beste batzuk gira, baina klandestini da den, eh? Atera ziren, baina ez. Haien nuna atatzen dituen? Buh, horik... Horik, orduan etzan, imprenta ige ezan, izaten ziren fotokopiadora zahara batzuk gira, numaiten sortzen ziren, da, haakin, ba, onlabiltzen ginen, izkutu ga. Aldizkari klandestinoa, gale hartan, hemen debeka guta zeudenak. Oan ikusi eta ikusten ezer klandestinoa nola izanik, baina Franco garaian, ozin gauz,
bere regimen aurka, zer sozial, arazo txiki bat ikutzen malen batzen duen, debekatu egiten zuten, zensura zegoen. Zensura handia, bai, zensura. Ezin zen argitaratu, eh? Argitaratzen ziren gauza batzuk, eh? Sortzen ziren gauzak euskeraz, baina liburu bat ateratzeko behar ziren baimenak ziren oso komplikatuak. Bialdu behar zen nuen, zensurara, bai euskarazko testua eta bai itzulpena. Itzulpenak euskarazko antzerkiak erderatu eta ara emanaz, baimena lortzeko. Bestela ez zuen baimenik ematen. Euskaraz egin dien gauzak beti izan dute gertutikan bigilantzia bat. Zentsura existitzen zen, eta teatroara ere lehenbiziko filan nixer izutzen. Beti vigilantzia, beti guardia zibilak, hemen teatro antzoki izarrien ere beti guardia zibilak eta polizia sekreta debiltzen ziren. Guk antzerki obra ematen genuen bakoitzean, emanaldi bakoitzean, zentsurakoak zeuden. Zentsurakoak lehenbiziko asientotan. Nik ez dakit zertaz entratzen ziren, entratzen ziren bai edo ez, baina obra guztiak eraman behartzean zentsura pasatzea. Antzerki egiteko ia dana prest duen, eta hasi, ez daipa, ordu erdi, baltako zen. Eta etorri zingo hartzileak, eta antzerki bat zehola egiteko. Zehola egiteko, zehola, antzerki hori, ez dago baina, zer, ez dago baina. Hori, debekauta zehola. Euskera, hori, arrazoia hori. Ez zati, antzerki berak ez zeuken, ez zen arrazoirik, debekatzeko. Antzerki eta jesuitatan, amarterritako mezetan, euskarazko meza, orduan ere, poliziaz beti eta gertentzen atzeko aldia, zer esaten zuen aita dutunak, ezpeitiko jesuitak, zer esaten zituen grabatzen da hor, eta hortan, estilo asko ebilietu. Baina denetan egoten zen, eusia, antzerkian, da, aktibidade guztietan, frontoietan ebai. Claro, eske ezan bakarrikan zer egiten zen, bai, zer sortu ziteken, oikurriñak atera edo ez dakiz. Oikurriña erabiltzea debekatuta zehon, eta hortarako bai egoten ziren beti guardiak, bai, lan asko egiten zuten gara jartan. Guretzako oztoporik gogorrena izan zen, zentsura. Zentsura, kantariak esatu bat, kantariak debekatuta egon ziren. Iparraldeko denak, baina hemen egoaldekoak ere, esate bateko Lourdes eta Xavier, Benito, Laboa, Julian Lekuona, hau eta debekauta zer den. Gute zinen ian festan batea, herri batea kantatzea festetan, orduan esatzen zituen letrak bihaltzeko gobernoa guzteko, politikoa zian, beste klase zian. Zerrendak egin da zeuzkaten, bakarrema gordetzen denik oraindik, zer kantu etzitezkeen jarri edo zein kantari etzitezkeen jarri irratian. Eta no recomendables, irrekomendables. Esate bateko eskatzen zizkiduten, bersolarietan erabiltzen dituen gaiak. Kantuak, zer kanta jartzen genituen, eta kantu bakoitzaren letra. Eta bakoitza, euskal kantu bakoitza, letra, baina itzulpena da guzti. Zatua da euskal hitza sekula ez zegoen sartzerik. Ez dakiz helako bersua kantau zitzuela, eta kuartelea eruan zitzuen, eta baten batek sartu zotzen txibata zuen, bai. Nera nahi eta kuadrilia, harekan egon ziren, kuartelea eruan zitzuen, euskaz kantau zuela bersuak ez da izan da, euskalo, era pentsetoko berson batzuk igual izango ziren, baina haren fitxian txegatu zen. Txibatu batzuk. Tarten, eta haig denuntziatzen zuen. Segun, Franko batik, Franko ningurune, zer bat jaizketan jarron zinialako, zer esan zinula berzotan da, da haig itxuran ez haig ite zuen azpigana, eta entzatzen zuen. Etzan berzotan, ez zendun katatzen, konduzi, txain bier zendun, katzaren honan asko, Agirre hona do, Baskan hona do, Joxalizazo hona do, Azpilak hona do, Lopategi hona do, oitan katzaren honate. Eman inoen, goizu bordo taldortan, dios, gure bildurra hurra. Eta iparik, ze enparen bat irun bat ozepasaz zituen. Eta libratu zituen, bai. Baina, jode,